smart. Bini eta meretzi, korrika. Excuse me. Eldu da guztion andereñoa. Adi, adi, pasatuko dut zerrenda. Jesui, mat, moazel, olala. Fati, fati den soinua zabaltzen dut mundira. Guztiok bat egitea ezinbestekoa. Bakoitzaren nortasuna errespetatzea. Motorrak arrankatzeko momentuko aukera. Gurea, errikoa, korrika. Tiritapa, tiritapa, lortzen merezituguna. Martxan jartzen azteko egin zazuklika. Ez dugu presarik helburu argi dagota. Pausuz, pausu, a, gure ritmora. Gure ritmora. Zure, gure ritmo da. Gure ritmo da. Fermin, nola da, nola da. Jau. Gure ritmo da. Klika, korrika. Klika, gure ritmo da. Klika, korrika. Klika, korrika. Jairira, bero geroa. Orain oraingoa, gero gerokoa. Oreka ez galtzeko narri zendoa. Hauze da gure leloa. Popo posiblea da klik aldatzea. Elkarren artean konektatzea. Pra, pra, praktikatzea. Euskara gure artean bizitzea. Ei, lantalan, banakataldean. Aukeratu zure lekua bidean. Herriaren arnaza sentitzen da. Korrika datorrenean. Zugabe, zugabe. Hau ez da posible. Orain gaur eta hemen. Dena da posible. Ble, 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 ble. Gure ritmora, klikiti, egin klika. Nire, zure, gure ritmora. Gure ritmora, amara emat, Fermin nola da. Ez aiesu nola da. Gure ritmora, klika, korrika. Klika, gure ritmora. Den gorputzean, kantabriko brisa, bardetako zierzoa. Gure borroka zinko jarraitzeko auspoa. Pistazituko duen matxapistu dadila. Herri feminista tazkearen aldekita. Zekukoan eskatzari eman gorioten. Hamameka osaltzatu dezatela oten. Atekta sentitzeko, komunikatzen den herri bat ezaino izaktituko. Herri beratik la furia banatorko rika. Batu gaitezen guztiok armatiro klika.